Denok dakigu munduan zehar dagoen arazoa honekin, Israelek Palestinan egiten dagoen genozidoa salatzeko, jendea ere kontzientzia pizka bat hartzeko gauza hauek jarraitu behar direla egiten. Uste durako ere unea proposa dela salatuteko Palestinan gertatzen ari den genozidio hori, da salatu nahi dugulako. Gertatzen ari den guzti hau salatzeko eta eraberien apur bat harritute geratu gara, biberon ez dagoela olako mugimendurik. Igual, espero genuen kainero egoti asuntoa. Igual herri txikiagotan egin dira mobilizazioak orduan banatu dira, baina Hori, etorri gara aldarrikatzera eta jende asko, inkluso esaten dabil, hau kirola da, hau ez da, tal. Baina bida moztu ez dugu egingo, baina bazterran egongo gara banderarekin bai. Bai, guzti dugu bai, eta ikusten ari gara ere. Bai, zikeran be ikusteko nazioartean be hemen bat egiten dugula eta ez dira bakarrik 4-5 borroka danona dela. Txikiak egiten, bai, gauza lortzen dira. Gauza handia egingo da. Gero eta kontzientziatuago ikusten dugu, naiz eta ondino lan asko geratzen dela ikusten dugune. Paralelo baten bizi gara, ez gara kontziente zelango errealidadea biziten da bizen bertan, orduen hemengo irudiek holan ikustea eta eurek bebain ipentzetan dut gure apoio hori sentidutea oso importantea da guretzat.